Imaginatu zure ideiak, balioak eta ikuspegiak inguruko jendearekin konektatu ahal izateko leku bat, eta kultura helburu komun bat lortzea. Horregatik, guztiagatik, Imaginek Lucky Pack aurkezten du. Irakurketaren ahalmena, pinturaren plazera, artea, eta irudimena deskubritzeko gonbidapen bat. Zure senide eta lagunekin deskubritu behar dituzun plazer txiki hori guztiak. Kultura oparitzea ez da inoiz hain arraza izan. Esperientzia hemen hasten da. Arpidetu zaitez.